Ostiral astronomikontan hasiko gea beti bezala efemeridekin. Ikusiko dugu ekainaren zehar ikusgai egongo den zerua, ilargiaren faseak eta planeten egoera. Hitz egingo dugu pixkat ere solstiziari buruz. Ekainako 21ean udako solstizioa dakagu, berekin udara hasten da, eta ikusiko dugu zer den solstizioa. Ekintza berezi bezala, ostiral astronomikontan EH Spacekoak izango ditugu. Badira gazte batzuk, koetekin probak egiten dituztenak, eta kontatuko digute nola dijoazte haien azkenengo esperimentoa. Koete bat bidaliko dute, eta nahi dutena da koete hori atmosferatik ateratzea. Hori dana kontatuko digute. Eta bukatzeko, departamentuko astroargazkilariak izango ditugu haien azkenengo argazkiak erakusten. Orduan guztiontaz jakin nahi baldin bazute, etor zaitezte maiatzaren 26an, arratsaldeko 7 arditan, Aranzadiko egoitzara, Zorroaga gainean. Espero zaituztegu.